Egungo egoera konplexua aintzat harturik eta zuhurtzia guztiarekin positibotzat baloratzen dugu suetena. Izan ere, Gernika-Palestina deialdi herritarrak hasieratik elkarrizketari eta negoziazioari azpimarra berezia egin izan baitio. Are gehiago, egungo testuingurari erantzuteko bitarteko gisa ulertzen dugu, baina baita erroko problematikari erantzuteko baliabide gisa ere. Hau da, Palestinako estatua eraiki eta aitortua izateko eskubideari heltzeko bide bezala. Une honetan, ardura bizi duguna da Palestinako herritarrek pairatzen duten giza hondamendia. Ura, jana, botikak eta oinarrizko baliabideak zuzenean helduarazteko beharrezko direzen bideetan sakondu beharra dago. Euskal Herritik, Palestinako herritarrekiko eta herriarekiko elkartasuna sustatze eta mantentzea dagokigu. Esperantzaren aldeko mezuan sinisten dugu, eta beste behin ere bereekin gaudera adierazi eta esan nahi diegu. Gernikatik Palestinara, Aritzatik Olibondora, Palestina askatu.